Ostiral honetan, Euskal Autonomia Erkidegoko osasungintza akordioa sortzeko lehen bilkura izango da. Ez dakit, zer aurreikusten duzuen bilkura honetarako, edota dagoeneko buruan baduzuen, ba, eraman beharreko ezinbesteko proposamenik? Bai, gu, etengabean, azken urteetan, salatzen egon gera termino politiko eta demokratikoetan ze gertatu den Osakidetzarekin hiru probintzietan. Gure ustez hor badira politika publiko batzuk eraman gaituztenak halako egoera batetara. Eta momentu honetan, bueno, alde positiboan esan behar dugu, bueno, gogoratu behar dela orain dela apenas hilabete batzuk. Urkullu lehendakari zela esaten zuela Osakidetza ongi zegoela, baina hemen bazegoela konspirazio bat, Euskal Herria Bilduk lideratua langile mugimenduarekin eta sindikalgintzarekin, eta horrek itxura txar bat ematen ziola Osakidetzari, baina benetan Osakidetza gauza konpontzeke baldin bazuen ere, ez zegoela ingaizki. Horren aldaketa bat eman du da, ez? Eta aldaketa formala eman da. Horren etorri dira, nolabait ere, alako arazoi aurre egiteko Euskal Herria Bilduk aspaldidanik planteatu izan duen esparrura, hau da, mai batean, eragile sozial, sindikal eta politiko guztien artean egin behar zaio aurre gauza guzti hauei, ez? Hori askotan planteatu dugu ez bakarrik Osakidetzarako, eta beti errefusatu egin dute halako formula bat, ez? Formula gure ustez parte hartzailea, demokratikoagoa, eta gure ustez eraginkorragoa izango dena. Orain, asignatura zein da? Asignatura da, esatea ongi formetan aldatu dezute, errektifikazio bat egin du, lehendakari honek eta gobernu honek, zuzendu egin du, formetan lehengo politikak, orain egin behar duena da, hirugarren fase batetara pasatu, eta da, norbaite pentsatzen du, lehengo politika publikoekin, alegia, egoera honetara ekarri gaituzten politikekin posible dela Osakidetzaren afera konpondu, eta gu pentsatzen dugu, ezetz. Beraz orain mamiari buruz hitz egingo dugu, eta mamia da privatizazioari buruz hitz egingo dugu, prekarizazioari buruz hitz egingo dugu, zerbitzu publiko kalitatezkoari buruz hitz egingo dugu, plantatuko dugu osasungintza dela giza eskubide bat, eta beraz administrazio publikoek behartuta daudela hori ziurtatzera jendarteari, ba horretaz hitz egitera jungo gera, eta gure ekarpen propioak egingo ditu. Dagoeneko hainbatetan aipatu izan da EH Bildu barne, ba hor exekutibo berriaren aldaketak, hor uda honetan ez dakit aukera izan duzun Imanol Pradalesekin zuzenean hitz egiteko. Eta esaten dugunean aldaketak momentuz aldaketa horiek formetan daude, ez? Naiz eta Zarauzko ekitaldia entzun ondoren ez dakit noraino oraindik iraganeko zantzuak ere badauden Euskal Herri Jeltzalean, ez? Baina bai dago aldaketa formetan. Bueno, hori importantea da eta garrantzitsua da, zen eta lehen, bueno, ukatu egiten zen arazoak zeudenik eta orain bueno, onartu egiten da eta orain onartzen da, ba guk askotan aipatutako formula. Baina guk mamiari buruz egin nahi dugu eztabaida hori, eta ikusiko dugu mamian gauzak aldatu diren ero ez. Hau da, aldaketa termino estetikoetan egiten dan, ero benetan termino etiko eta politikoetan egiten dira, eta ulertzen dan administrazio publikoaren bete beharra dela jendearen eskubideak bermatzea. Eta nik uste dut osasun gintza dela bat, etxe bizitza da beste bat, eta hainbat daudez. Gu interesa handiarekin jungo gera mai horretara, guk ekarpenak egingo ditugu mai horretan, eta uste dugu, kasu honetan, hiru probintzietako euskaldunek behar dutela eta nahi dutela itun bat, baina politika publikoak aldatuko dituena. Horrein zuzen kurtsoa hemenetako bat ere izan da, politika gintzarako akordio etiko. EH Bilduk ezagut honen inguruko iritziri plazaratu duen, zer iruditu zaizue lehendakariak egin duen proposamen hau? Bueno, nik uste dut gutxi ulertzen dutela nolabait ere halako proposamen bat, ez bada nolabait ere ekimen politikorako beharra mai gainean jartzea, ez? Zentzu horretan, esan daiteke, bueno, esaten denean krispaziotik eta polarizaziotik atera behar dela Euskal Politika Gintza, eta Euskal Politika Gintza beraie beti hiru probintzietara mugatzen dute, zazpi probintzietara, guk garbi daukagu hemen ez dagoela Espainiar Estatuan ematen den polarizazio eta krispazioa, eta beraz ez dela nola baitere hori dagoen estenatokia. Agian Nafarroa garaian badago olako zerbait
eskuin espainolak eta eskuin mutur espainola plantatzen dutena, baina hiru probintzietan guk uste dugu momentu honetan ez dela halako fenomenorik ematen, ez? Bueno, plantatu da etikaren inguruko eztabaida bat, gu ados gaude, hori egiterakoan, gu gure ekarpen propioak egingo dizkigu horri, uste dugu baliogarri izan daitekela, beti ere halako itunak plantatzen baldin badira terminora ikitzaietan, eta ez nola baitere bata besteari muturrera eragosteko egiten duena ez dela etikoki zuzena izango ero ez hemendik aurrera, ez? Uste dugu, bueno, ikusiko dugu ze motatako eztabaida ematen da. Guk baditugu pentsatuta ekarpenak itunetik horri. Zeintzuk dira? Bueno, nahiago de Peio Txandianok irahartzea, porque bestela, baina uste dugu badagola fenomeno bat Europa osoan eta mundu osoan, eta bueno, jakin berri ditugu zeintzuk diran emaitza elektoralak bere garaian Republika Demokratikoa osatzen zuten bi landerretan, ez? Eta eskuin muturraren igoera, eta bat. Hemen badago arazo bat estrukturala dena. Eta da, langile klaseak eta herritar klaseak aldentzen ari direla politika konbentzionaletik. Eta hori ez da kuestioetiko bat, hori da besteak beste, ero ba, da kuestioetiko bat bestera batetara planteatuta, eta da, gero eta jende gehiago eta gero langile klase gehiago eta gero herri sektoreak gero eta gehiago sentitzen dutela badagola klase politiko bat, politika konbentzionala, estetikoa, marketingekoa egiten ari dela eta ez diola erantzuten benetazko arazoi eta horrek eramaten ditu pues halako autuak egitera, ez? Gogoratu nahi dut Republika Demokratika Alemaneko hainbat aleman eta bar, pues, sentitzen dira marginatuak, oso indizietan beste Alemaniarekin konparatuta askoz ere pobrezia handiagoan daudela, eta uste dutela nolabait ere beraiek Alemanian bertan marginatutako sektore bat osatzen dutela, eta bueno, horrek ekartzen duna, ez? Hor, itzulita apur bat, akordion testu inguru horretara, akaso Nafarroan beste abiadura bat sartua dago, horra ipagai izango dira, aurrerantzean osasun legea, edota gaur bertan aurkeztuko den industria legea, ez dakit, zentzu honetan, baitare aipagai ere izango da ikasturte berrian, ba horre zer gertatuko te den aurrekontu berriekin, ez dakit, zer esango zenuken akordioaren giro honetaz, Nafarroan, ez dakit, paraleloki beste testu inguru politiko hori, zergaitik dator? Pues lehenik eta behin esan behar da, Nafarroan gure beharra dutelako gobernatzeko, hori hiru probintzietan ez da gertatzen, eta beraz hemen badute gehiengo absolutua, eta beraz gehiengo absolutuarekin gobernatu dezakete, ez? Ez da hori Nafarroa garaiko kasua, eta beraz, alabeharrez, aurrekontuak ateratzeko nunbait, eta alabeharrez gurekin kontatu behar dute, ez? Eta guk horri eman nahi diogu dimensio sozialagoa, eta baita ere beste afera batzuekiko lotura. Nik aurrekontu iburuz jendeari nola baiteko refleksio hau egin nahiko niok, ez? Guretzat aurrekontuen eztabaida oso importantea da. Eztabaida fiskala bezala, ez? Zergaitik, azkenean eztabaidatzen duguna da herri honek, kasu honetan lau herrialdeak, gituzten baliabide publikoak eta finantzieroak nun inbertitu nahi ditugu, ez? Eta guk uste dugu hor badagola eztabaida orokor bat. Ez dela ideologikoa, eta ere, baina bai da politikoa. Eta da, zuk zure dirua nun nahi dezu inbertitu. Eta uste dut hori izan behar dela aurrekontuen eztabaida termino globaletan. Gero, herrialde bakoitzean eta bar badira ñabardurak eta bar, baina nik uste dut Euskal Herria Bilduk behar duela termino ideologiko politikoetan eztabaidori eraman kokapen eta eremu horretara, ez? Eta da, aurrekontuen eztabaida oso eztabaida arretza da. Zenbat diru dakazu, nondik ateratzen duzu diru hori eta non inbertitu nahi duzu. Bueno, batzuk inbertitu nahi dute infrastruktura handietan, evento handietan, eta bar, guk jendeak dituen nolabaiteko eskubideak betetzeko eta bete beharrak asetzeko nahi dugu erabili aurrekontu publikoak. Bueno, ontzen pasaden kurtso bukaeran hor nazio auzia zabalduko zela batez ere Madrilen, Espainiar exekutiboarekin izandako, ba bueno,
hitzarmen horietan, hain zuzen baita ikusiko dugu, eta ikusiko dugu ea Kataluniak zer nolako eragina izango duen, baldintzatuko ote den, aipatzen zen, horre finantzak eta singular hori, kurtso honetan nola ikusiko dugu, EH Bildu zentzu horretan? Ba, nik uste dut guk kurso honetan, bestea beste badugu kongresoa ere bai, baina nik uste dut guk alegin bat egingo dugula berriz ere proiektu nazional eta herritarra erdigunean jartzen, ez? Hau da, gure ustez herri honetan beste jendarte mota bat eraikitzeko edo beste motatako eskubideen oinarritutako jendarte berdinzale bat eraikitzeko bada gauza bat guretzat ezinbestekoa, eta da guzti hori ardaz nazional batean eta proiektu nazional batean egon behar dira kokatuak. Hau da, emakume dituzten arazoak, gazte dituzten arazoak, langile dituzten arazoak eta barri dituzten arazoak ze markotan dira posible astea gainditzen Euskal Herrian. Eta guk esaten dugu Euskal Herrian, ez estaduan, ez Europan, ez munduan, baita ere, baina esan nahi duguna da gure marko preferentziala eta referentziala gure herria da eta gure nazioa da eta gure aberria da. Eta zentzu horretan uste dugu badela momentu honetan aukera bat aprobetxatu beharko genukena. Eta da, eztabaida bat ireki behar da, nazio eskubideen inguruan, gure estatus nazionalaren inguruan, eta gainera ireki daiteke ikusiko dugu termino nazionaletan. Zeren eta estatu frantsesean, eta ikusteke dago, porque Macron nola baitere badago posizio osoa reakzionario batean ezkerrari gobernua zemateko, agian posible dugu hemendik aurrera egitea eztabaida bat ez bakarrik Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian baizik eta baita ere hiru probintzia hauetan, baita ere Nafarroa garaian eta baita ere Lapurdi basen Nafarroa eta Xiberuan nun kokatuko dugun eztabaida bat gure eskubide nazionalen inguruan, ez? Eztabaida hori izango da segurazki toki bakoitzean referentzia propioak edukiko ditu, baina uste dugu aurtengo kurso politikoak urratsak ekarri behar dituela estenatoki nazionalean eta eskubide nazionalean eta Euskal Herriaren aitortza nazionalean. Agian horretarako plataformetako bat ere izango da, ba hor, kanpainan, hainbeste aipatu zen autogobernuaren egoera, gogoan dugu ere, 2015 urteko akordio hori, ez dakit, Pedro Sánchezek ere bere garaian hitz egin zuen, Espainiaren, Estatu Espainolaren federalizazioaz, ez dakit, zerbait topaketarik edo egongo da hor, edo demagun beste ponentzia bat beharko zen, edo 2015 baliagarria da lanean hasteko? Nik uste dut, badirela esperientzia honitz herri honetan baliagarria direnak, eta gero jarri behar direla egungo kontestuan, ez? Baina herri honetan Ibarretxe plana egin zen, herri honetan bere garaian Estatuto Nazionala egin zen, herri honetan Loiolako akordioak egon ziren, herri honetan pasaden ondala urte batzuk akordio bat burutu zen hiru probintzietako parlamentuan, beraz, esperientza baditugu. Eztabaida badazkizkigu zeintzu diren. Herri honetan daramazkigu 150 urte gauza beretaz hitz egiten eta gauza beretsuetaz eztabaidatzen. Baina afera da, Euskal Herria baduela gatazka politiko bat, natura historikoa duena, bi estadukin, eta Euskal Herria ez dela errespetatua nazio bezala horrek esan nahi duen guztiarekin, ez? Nik uste dut, alegin egin behar dela lehenik eta behin euskaldunak gure artean ados jartzeko. Bai? Niretzat hori da lehen urratsa. Hau ez da alderdi baten lana, eta alderdi batek erabaki dezaken gauza bat. Hau da, herri batek nola baitere martxan jarri behar duen herri proiektu bat. Nik uste lehenik eta behin euskaldunen artean jarri behar garela ados, zer esanik ez abertzaleen artean, kasu honetan arazo nazionalari buruz egiten dugunean eta erreparatzen diogunean eztabaidari, eta gero beste sektore batzu irekia gerora estaduekin negoziatzeko, ez? Aukerak egongo diran, ba aukerak askotan herriak irekitzen ditu, horretan oso importantea dira proposamenak, oso importantea dira akordioak, oso importantea dira aliantza, oso importantea da herri mobilizazioa, baina ni horretan baikorra naiz. Uste dut herri honetan urratsak egongo direla alor nazionalean, noraino helduko dugun edo helduko geran pues depende zer indar harremana daukagu. Baina uste dut ere, pazientziarekin hartu beharreko bide bat dela. Ez da bat batean gertatuko, baina herri honek bide horretan urratsak egin behar ditu. Ezin da geldirik gelditu.
Hor, baitare beste kurtso honetarako lanetako bat ere izango da, aipatu duzu EH Bilduren kongresua, iragarri zenuen dagoeneko aurkeztu egingo zinela, koordinatzaile nagusi izaten jarraitzeko, ez dakit jakin nahiko genukea horren inguruan, pentsatu duzun, denbora ere pasada hori iragarri zenetik? Ez, ni mantenduko den ere kandidatura hori bere garaian Peio aurkeztu genuenean hiru probintzietako lehendakaritzarako nik iragarri nun aurkeztuko nintzela EH Bilduren koordinazio orokorra eramateko. Batzuk horretan ikusi nahi izan dute pixka bat PNVko urtetan egindako bizefalea bat, ez da hori. Niretzat badu zentzu bat, ni izan ero beste bat izan koordinatzaile orokorra, eta da EH Bildu nazio mailako proiektu badu, eta hiru probintzietako lehendakari gaiak hiru probintzietarako nolabaiteko kandidatura aurkezten du, ez. Nik uste Euskal Herria Bilduren kongreso honek fijatu behar dituela helburu garbi batzuk, eta nire ustez, baina hori da nire ustea, gero kidegoak onartu behar du, eta mai politikoak onartu behar du, eta barez. Baina nik uste dut alde batetik argi proiektatu behar dela lehen aipatutako hori, hau da berrirore proiektu nazionala erdigunean jarri, bigarrenik alternatiba izatearen sendotasuna berriz ere nolabait ere agerian utzi. Uste dut ere, bueno, ikusi behar dela belaunaldi berriek hartzen dutela gidaritzan eta zuzendaritza politikoan gero eta pisua handiagoa, eta uste dut baita ere, bueno, ospatzeko kongresua ere izan behar dela, ez? Sekulako zikloa burutu dugu, eta lasaitasun horretatik Euskal Herriari beste ekarpen bat egiteko alaitasun guztiarekin eta freskotasun guztiarekin egin behar diola EH Bilduk, ez? Gu uste dut etorkizuna ordezkatzen dugula, bero etorkizunaren zati handi bat, eta uste dut Euskal Herriaren politikagintza ez dela ulertzen Euskal Herria Bilduren ekarpenari gabe, eta ikusiko dugu zer ematen du, baina uste dut emaitze importanteak ekarriko dituela kongresu honek. Ez dakit zerbait talko zen zua daten inguruan? Ba, printzipioz, bagenukan asmoa aurten egiteko, gero erabaki genuen pixkatatzeratzea, baina arrazoi simple bategatik. Eta nahiago dugu ongi egin, nahiz eta denbora gehiago eman, ez arrapaladan egitea baino. Nik uste dut otsaila martxoa inguru horretan egingo dugula, nik uste dut gainera hori Iruñan egin behar dela, osea, Euskal Herriaren hiriburu nagusia Iruña da guretzat, eta uste dut proiektu nazionala erdigunean jartzen denean, ba, beharrezkoa dela hori ere aldarrikatzea, eta hori biliko da, otsaila martxoaren inguruan, baina nahi duguna da, nunbait gauzak ongi egin, patxadaz egin, gu sekulako emaitza elektoralak eduki ditugu, mobilizazio gaitasuna errekuperatu dugu, proposamenak egiterako orduan sekulako gaitasuna frogatzen ari gara, irudi sendoa ematen ari gara, gure baloreak, jendeak nik uste dut baloratzen dituela, kakotxen artean, ez? Gu politika ez konbentzionala egiten dugu, gu baloretan oinarritutako politika egintza bat egiten dugu, udalgintza komunitarioaren aldeko apustu egiten dugu. Bueno, uste dut etorkizunean Euskal Herria Bildu idatziko duela historiaren zati bat, baina, bueno, ez naiz pretenziosoa izan nahi, apaltasun guztiarekin, eta jarraituko dugula herri honi kolektiboki sekulako ekarpen militantea egiten, ez? Badi izango gara, gertatzen diren guztia. Eta Arnaldo Otegi, EH Bilduko koordinatzailea, eskerrik asko goiz honetan gurean izateari. Zuei, plazer bat.